Euskal persoan eskubideen alde egiten duten eragileen batean. Asko daiko eremu ideologiko eta profesionaleko pertsona gara. Egiazko bakea, egiazko bizikidetza lortzeko urratsak egin nahiak, batzuek. Azken urteotan bezala, Euskal Herritik lanean jarraitu behar dugu gero. Etxerako bidea, legea, dioren arrela gauza. Irudia hona dugu, ez dugu batak dira dira. Baina, ez ziren nagusik duten bidea ikaraikiz, etxera bidea gertu, ez du bat, egin dutzen hasteko gara. Irudia hon bazter horrokara eta dira dira. Denon banera bezagula. Etxerako bidea oso bat zenuten esan duzen dugu, amaiera eta. Elkarrekin bidea egin dira egiteko, la lupa que han vivido en el mundo de